egiteko eguna da asteazkena eta bazterrean inor utziko ez duen zaintza politika baten alde ere aterako dira kalera. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan LGTBI komunitataren nazioarteko eguna izpide, sexu eta genero askatasunaren aldeko aldarriak egiteaz gain, zuriketa arrosa ere salatuko dute LGTBI kolektiboko kideek, hau da, kritikatu duten erakundek eta instituzioek mugimenduaren aldarriak babesten dituztenaren itxurakeria egiten dutela. Hain zuzen ere Pink Washingak itotzen gaitu lelopean aterako dira kalera Bilbon, E28 Bizkaiko koordinadorak deituta. Hain justu plataformak hainbatetan salatu izan du Hortzadar LGTB elkarteak eta Bizkaiko erakunde publikoek sustatutako Bilbao Pride ekinbidea. Bilbao Bizkaia Arro deitzen dena 2019tik. Bestak beste LGTBI plus behatokiak ere elkarretaratza egin du goiz honetan Bilbon protestan Euskal LGTBI plus lege integrala beharrezkoa dela aldarrikatu du behatokiak, bertan izan da Aiara Daurreta lankidea. Txarrean oraindik legea, behar dugun translegea erabat ukatuta dago, ez dugu berririk legebiltzarkide honetan aterako denik, eta baita ere hemen gaude erabat eskatuta, bai hildakoen kasua irekitza posibla den edo ez. Justizian oraindik ez dute hezkuntzarik jaso zentzu honetan ikasteko eta baita ere sentsibilizazio giza parte hartzeko gai honetan. Badakigu kasu askotan berri samarra izan daitekeela, baina egia izan da badaukagu legeak eta posible izango litzateke aurrera ateratu. Aldiz Iruñako lankideak kalera irten dira harrotasunaren egunaren karietara galdetzera, ea herritarrek kolektiboaren aldarriak ezagutzen dituzten, Erne. Bihar ekainak goitaz, ez, orain buruan ez. Bai, LGTBiko bai, eguna bai. Ez, ez nahi zentratu. Harrotasun eguna. Bai, pues, kuadrian baditugu batzu, badaudela sartuta edo badutela hango harremanekin eta, pues bai, haiekin alde. Eta gero, azten zarenean haiekin izketan, ulertzen dizuete, pues, bere kasua zepastu dire eta hola. Bizibilitatearen arloan, identitate sexualaren inguruan edo genero identitatearen inguruan, erosotasun gehiago egotea gizartearen baitan, edo hala ere, genero aldarrikapenetan, erosotasun edo askatasun gehiago egotea bai heteropatriarkatuaren ederuaren kontra edo genero binarismoaren aratago esgoteko. Aniztasuna, berdintasuna eta, errespetua. Denak berdinak gara, denak eskubideak berdinak denontzat. Pila LGTBI fobia, pila bat dago. Uste dut bai, oraindikan igual Iruñan ez da ikusten asko, baina bai entzuten duzu Madrilen eta hola, eta pentsatzen duzu azkenean oraindikan jendea pentsatzen duela dagoela beste siglo batean. Bai, holan. Egunerokotasunean,
lanean edo, bueno, bizitzaren arlo gehienetan, bai irainetan, bai hori aukeretan, ez, bizitzeko aukeretan edo, bueno, lan arloan, alokairua, bueno, guzti hainbatetan. Musika, artean, eszenatokietan, ez dakit, tabernetan. Bai, gaur egun uste dut dagola, lehen baino gitxiago nik uste dut gizartearen baitan orain badagola como azeptazio gehiago, baina ala ere asko geratzen dela. Ez dut uste. Bueno, batzu eskuina muturra bai, baina bestea jendeen arruntan tartean ez, nire ustez ez. Bueltatuko gara ordu batetako solasaldian gaurko egunaren aldarretara, lehenago baina bada beste zer aipatzeko. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, aurreikusita zauden zenbait lege ezingo dira onartu denbora falta dela eta, baina horren ordez zenbait errege dekretu jarriko dira indarrean. Gauzak horrela, izatezko bikoteek 15 eguneko baimena hartzeko eta hanzturak onkologikorako eskubidea izango dute aurreantzean Euskal Herrian. Horrez gain, inflazioaren aurkako neurri asko beste 6 hilabetez luzatzea erabaki du Madrilek adi. Espainiako gorteetarako hauteskundeak aurreratu dituztenez, Espainiako gorteetan ezin izango dira hainbat lege onartu denbora falta dela eta. Besteak beste, Jone Belarraren ministerioak prestatutako familien legea ezin izango da onartu. Baina indarrean sartu den errege dekretu batek zenbait lege eta arau erformatuko ditu familien legeak arautuko zituen zenbait neurri indarrean sartu ahal izateko. Horietako bat izatezko bikotekidekin lotuta dago. Izan ere, ezkontzen diren bikoteek 15 eguneko baimen hartzeko eskubidea dute, eta orain baita izatezko bikoteek ere. Horrez gain urtean 5 egun hartu ahal izango dira edozein bizikide zaintzeko. Gurasoek ere 8 baimen hartzeko aukera izango dute, osorik edo zatika, haien seme-alabak zaintzeko. Ez dute soldatarik izango aste horietan eta aurrek 8 urte bete arte baliatu ahalko dute. Eta errege dekretuez, hanztura onkologikorako eskubidea garatu du Espainiako gobernuak. Hala, hegoaldean minbizi izan dutenek ez dute berezitarik izango aurreantzean aseguru bat kontratatzean. Izan ere, minbiziaren aurkako tratamendua amaitu eta 5 urtera, gaixotasuna izan dutenek ez diete haien aurrekari onkologikoen berri eman beharko aseguruetzei bizi aseguru bat eskatzeko garaian. Eta neurriez, inflazioaren aurkako neurriak gutxitu izateko eskariak hauteskunde egutegiarekin bat egin du. Eta Espainiako gobernuak erabaki du laguntza gehienak urte amaitu arte luzatzea. Jaurlaritzak onartu du beste 6 milioi euro jartzea garraio publikoko deskonturako. Baina Bizkaian burokrazia arazoak daude neurri aplikatu ahal izateko. Uztailaren 12an izango dute kontseilu nagusia. Edonolare, Bilbobusek eta Bizkaibusek tarifen 150ko deskontuak eskaintzen jarraituko dute. Eta Metro Bilbaok 150ko murrizketa aplikatuko du berriro, bere kontseiluan murrizketa berri bat onartu ondoren, eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean. Eta asteon onartutako ez Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak haurren eta nerabeen lege proiektua onartu du. Nerea Melgosa Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak azaldu du legearen xedea dela adingabeen oinarrizko giza eskubideak eta askatasunak bermatzea, indarkeria eta babes gabezia mota guztietatik babestuta. Lege proiektuaren berrikuntza nagusia da haurren eta nerabeen interes gorena eskubide substantiboa izango dela. Hau da, adingabeak babestu beharreko subjektu izatari utzi eta eskubideen jabe bihurtuko direla. Babesteko egoera kaltegarrietan sustatu, prebenitu eta esku hartzea dute ardatz. Bai indarkeria kasuetan, bai familian babesik ez dagoenean. Beren eskubideak benetan ezagutu, errespetatu eta erabiltzeko politikak eta ekintzak sustatzea.
bestaldetik Nafarroara salto, aniztasuna eta bizikietza Nafarroan euskara eta nazio identitateak izeneko lana ondu dute Eusko Ikaskuntzak 2019an Nafarroko gobernuarekin lankietzan sustatutako proiektu baten emaitza dena. Euskara lurralde osoan ofizializatea proposatu dute eta atzo aurkeztu zuten Erme. Aniztasuna eta bizikidetza Nafarroan euskara eta nazio identitateak liburuak 4 urtetako ibilbidearen emaitza jasotzen ditu. Eusko Ikaskuntzak 2019tik hainbat aditu, herritar, elkarte eta erakunde batu izan ditu, hausnarketa sakon eta anitz bat bultzatuz gure bizikidetzak behar dituen gakoak aurkitzen. Hacer compatible la diversidad navarra con un proyecto para Navarra. Aldiz Nafarroko gobernu berria osatzeko negoziazioak baliatu ditu Euskalegintzaren Kontseiluak mahaiaren bueltan eseri diren alderdiei eskakizun zuzen bat egiteko ez diezaiotela bizkarra eman euskararen ofizialtasunaren aldarriari. Deritxos inpozaketa, inpozatza da Euskara legearen mapakena Nafarra. Euskara daiek pasa ezin izan duten barra. Euskara da gure mendiak eta belarra. Euskara gure territorio libre bakarra. Ez digute... Eta gobernua osatzeko negoziazioak aipatu ditugula, gehienez 2 hilabete geratzen dira Nafarroko gobernuko lehendakariaren inbestidurarako Unai Ugalde parlamentuko lehendakaria hasi da lehen bilerak egiten taldetako ordezkariekin, txikienetik handienerako ordenari jarraitu atzo Vox Zurekin Nafarroa eta PP taldeetako eledunekin elkartu zen, eta gaur gauza bera egiten ari da geroa bai Euskal Herria Bildu, PSN eta UPN taldeetako ordezkariekin. Edonola ere tramite horretan bada gauza argirik, ez dain hautagaik ez du nahikoa botorik inbestidurarako. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara salto, EAJak eta PSek udal eta foru hauteskundeen ostean aliantza berritu ondotik foru gobernuetarako akordioak iristen hasi dira. Arabako eta Gipuzkoako aldun nagusiak izendatzeko saioak egingo dituzte bihar, batzar nagusietan eta Ramiro González jeltzaleak Arabako bere gobernua zer lerro nagusirekin arituko den plazaratu du jadanik Arabako PSeko idazkari nagusi Cristina Gonzálezekin batera. Gipuzkoan ere prest dago jeltzaleen eta sozialisten arteko gobernu akordioa, Eider Mendoza EAJko aldungai nagusiak aginte makila hartu bezperan, PPren ezinbesteko babesarekin. Euskal Herria Bilduko hautagai Maialen Iriartek irabazi zituen foru bozkak alde nabarmenez, baina Espainiako eskuinak izango du azken hitza eta hitz hori boto hori EAJaren hautagaiaren aldekoa izango da. Horiek horrela eraldaketa ekonomikoa, zaintza sistema bultzatzea
sektorean klima aldaketaren aurkako borroka eta gobernantza kolaboratiboa izango dira Arabako Foru Gobernuaren lerro nagusiak datozen 4 urteetan aliantzako kideek atzo azaldu zutenez. EAJ eta PSren programa akordioak elkarrizketa politikoa izango du oinarrian eta Arabaren industriaren sendotasunetik abiatuta eraldaketa ekonomikorako motorra izatea nahi dute. Autogintzan eraginez, ekoizpen ehunaren dibertsifikazioa sustatuko dute, enplegu gehiago sortzeko. Gipuzkoan garela aprobetxatuta konexioa egingo dugu orain Udane Arbeo kazetariarekin, kameraren beste aldean dugu dagoeneko. Eguerdion, Udane? Eguerdion guztioi. Tira, Jaurlaritzak aurkeztutako neurriez aritu gara lehenago eta horri helduko diogu berriz ere, Udane, izan ere energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala aurkeztu zuen Jaurlaritzak maiatzean eta orain hori bera atzera botatzeko tramitea aurkeztu du Euskal Herria Bizirikek. Zer suposatzen du honek, Udane? Zuk esan bezalaxe, Eusko Jaurlaritzak ezarritako energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala ezeztatzea eskatu du Euskal Herria Bizirik plataformak, alegazio herritar baten bidez. Erakunde ekologistaren arabera plan horretan jasota dago dozenaka zentral eoliko eta parke fotovoltaiko ezarriko direla Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta hori geldiarazteko alegazioak aurkeztu dituzten. Justu plataforma kondutako alegazioak 5 puntu jasotzen ditu eta horiek ondorengo hauek dira. Lehenengoa, jarri nahi diren instalazio horiek ingurumen adierazleek okerrera egitea ekarriko luketela. Bigarrenik, talde ekologistak uste du plan sektorial hau bateraezina dela landa eremuaren eta elikadura subiranotasunaren defentsarekin. Hirugarrenik, plan sektorial honek naturagune babestuak eta fauna arriskuan jarriko dituela uste du plataformak. Laugarrenik, energiaren kontsumo eredua aldatu behar dela adierazi du EH Bizirikek, eta azkenik ezbaien jarri dute energia berriztagarrien lurralde plan sektorial honen prozedura bera. Ingurumen arloko gaiekin jarraiki, Udane, abiadura handiko trenaren aurkako elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Lakuntzan. Zein mezu gailendu ziren bertan, Udane? HTA Nafarroatik Ezkiora joateko korridorea egin asmoz duela aste batzu zundaketa lanak hasi zituzten Aralar mendilerroaren 2 aldeetan, Nafarroan eta Gipuzkoan, Lakuntzan eta Ataun herrietan. Hain justu eta inguruko herritarrek HTAk Aralar mendilerroan zulaketak egitearen aurka agertu dira eta testuinguru horretan Lakuntzan elkartu ziren astearte honetan. Bertan HT stop eta sakabana bizirik nahi dutela aldarrikatuz. Bestalde adierazi zuten HT-arekin aurrera jarraitzeak ez duela zentzurik, gainera gaur egun bizi dugun krisi ekosozial honetan, eta hori hala gaur egun daukagun trenaren alde, tren hori hobetzaren alde eta gaurkotzaren alde agertu ziren. Abiadura handiko trenarekin hasi zirenetik hainbat herrikar aurka agertu dira. Azken 2 hamarkadatan arrabotsa sortu duen proiektua da, eta oraindik dirau ingurumenen sortzen ari den kalteagatik edota gainkostuengatik esate baterako. Espainiako gobernuak 2 aukera ditu Nafarroka HT eta Euskal Herriko lotzerako orduan, oraindik erabakitzeke dago, baina bien bitartean 2 aukera horien obrekin aurrerantz jarraitzen dute. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina 2 aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu HT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plan 21 kilometroko tunelekin zulatza da gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzen hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren, Ataungo lurretan. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gasteiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian 2 proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela 2 norabide horietan.
Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko €1.000.000 aurrekontua du ministerioak. Testuinguru horretan elkarretaratze egin dute astearte honetan lakuntzan, estopa HT zundaketak sakana bizirik lelopean. Gaiz aldatuta berriz, egun gutxi falta dira Frantziako Turra Euskal Herritik igarotzeko gozamena izango da zenbaitentzat, bestentzat ez hainbeste tartean gora berak espero dira errepidetan eta horrek badu herritarrengan eraginik ez da. Udan ez uzeu, Gabirian zauden, Aztiria auzoan zer giro nabari da bertan? Bai, alasea, gogoratu behar dugu Frantziako Turran Euskal Herriko 7 txirrindulari arituko direla eta azpimarra jarriko dugu aurkoan Ales Aranburu debarengan. Hain justu, astelehen honetan jakin zuen Frantziako Turran lehiatuko zela, bera ezkiotarra da eta bere ama Gabiriarra hemen Aztiriako auzoko Legorburu baserrian jaiotakoa eta hori hala igande honetan Aztiriatik bertatik pasako da Turra eta herri osoa, auzo osoa inplikatuta dago prestaketak egiten, kamisetak, pankartak 25 metroko pankarta izugarria egin dute bertan hemen Aztirian eta igande honetan babesa eta indarra eman nahi diote Ales Aranburu debari. Hori hala azken prestaketak egiten ari dira baita ere Aldundiko langileak hemen atzean ikus dezakegun errepidean errepideko markak pintatzen ari dira eta azken ukituak ematen. Ondo da, Udane, bada, honekin hemen utzi behar dugu konexioa jarraituko ditugu, aipatu dituzunak, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bikain mila eskertuei. Aipatu bezala egun gutxi, falta dira Frantziako Turra Euskal Herritik igarotzeko, hala ere txirrindularitzatik harago joango da gurean txapelketa erne. Aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu Turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Euskal Herriak erabaki Basque Decide leloa duten 60.000 ikurrin banatuko ditu gure eskuk Turrean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria mundu osora zabaltzeko. Eta ez daukagu dudarik Turra indarrean eta martxan egongo den egun horietan ertzaintza osatzen duten profesionalek beti egin duten bezala profesionaltasunez erantzungo diotela beraien beharrari. Eta gauzak horrela direla, kultura arlora egingo dugu orain salto, izan ere datozen hitzorduak gure ganatzeko Irati Agirrazkoenaga dugu kameraren beste aldean, eguerdion Irati. Eguerdion bai, Karol. Tira, basteko Gasteiza joko dugu uztailaren 4arekin, hasiko baita kultura plazara programa. Hainbat diziplina jasotzen ditu honek, ez da Irati? Bai, hori da, Gasteizko udalaren kultura zerbitzua, uztailerako eta abuztuko arratsaldetarako kultura plazara programa aurkeztu du, eta horrela gasteiztarrek, baina gasteiztarrak ez diren beste euskal herritarrentzako ere, dantzaz, txontxongiloez, zirkuaz, antzerkiaz eta musikaz, beste gozatu izango dute. Datorren asteartetik aurrera izango da, datorren asteartean hasiko da kultura plazara programa hau eta abuztuaren 31 arte egongo da indarrean. Orotara 13 emanaldi biltzen ditu egitarauak, denak dira doakoak, eta Euskal Herriko konpainiez gain, Euskal Herriko taldez gain, Madrilgo, Aragoiko eta Kataluniako artista eta konpainiak ere ikusi izango ditugu. Programari hasiera emateko, estaterako uztailaren 4an esan bezala, arratsaldeko 7:30 Santa Maria plazatik abiatuta dantzaz konpainiak menu dantza ikuskizun ibiltaria eskainiko du. 10 dantzari izango dira protagonistak eta oso proposamen izango elektriko eta koloretsua eskainiko dute. Erdigunei Santa Maria plazatik abiatuta, erdigune historikoko eta hiriko erdiguneko hainbat plaza zeharkatuko dituzte. Ibilbidea
Andra Maria Zuriaren plazan amaituz berriro ere, eta gainera esango dugu bukaera nahiko deigarria eskainiko dutela. Horren ostean, sa teatra iritziko da, de audizion aurkeztuko dute, zirkua eta klaun ikuskizuna bateratzen den proposamena, eta hortik aurrera, horrengo gunetan, esaterako uztailaren 11an, Zabalgana gizarte etxeko plazan, Kokito eta India emangote, Aitor Binagretek eta Aurora Brizek, eta uztailari agur esateko antzerkiko eta zirkuko 2 proposamen iritziko dira. Irailaren 20an, uztailaren 20an, Judimendi gizarte etxeko plazan, Amestu antzerkian Ipurbeltz eskainiko dute, eta Salburua gizarte etxearen kanpoaldean, Zirika zirkusen aurkitu gabeko altxorra ikusi ahal izango dugu, biak arratsaldeko 7:00. Eta esan bezala, abuztura arte luzatuko da programa hau, eta abuztuan esateko 2 kontzerturekin hasiko dugu hilabetea. Infragantik zuzenekoa eskainiko du, abuztuan 17an Arriaga Parkeko anfiteatroan, Gasteizko Arriaga Parkeko anfiteatroan, eta hilaren 20an Ben Panterak Santa Maria plazan izango dira, biak arratsaldeko 8:00. Eta programa amaitzeko beste azkenengo batzuk aipatzearren, Titiriteros de Minefar, komikos de la legua lana eskainiko dute, eko zaguna egin direna dagoeneko, abuztuan 29an izango dau, Ibai Ondo gizarte kanpoko lorategian, eta zirko txoskok, antzerkia eta zirkua bateratzen dituen opera eskainiko dute abuztuaren 31an. Esan bezala, Gasteizko kaleak artez eta dantzaz eta antzerkiz beteko dituen kultura programazioa. Dagoeneko badugu Malen Agirreren kolorea, estanpazioa eta pintura erakusketa ikusteko aukera Donostian. Non topa genezake Agirreren obra? Bai, dagoeneko irekita dago eta irailaren 17 arte bizitatu ahal izango erakusketa Aieteko kulturretzean. Malen Agirre artista oihartzuarra da. Eta mundu digital eta artisautzaren artean dabil, estanpazio diseinatzaile gisa egiten du lana, eta diseinatzea dela bere beste pasioa, diseinatzea bere pasiotakoa eta diseinatzearen pasio hori pinturarekin tartekatzen du, horrela esan dagoen bat elkarrizketan, koloretik hasita, hizkuntza estetiko baten etengabeko bilaketan ibiltzen dela, esan du behin baino gehiagotan, eta berak ere adierazi duenez, Aieteko erakusketa, orain arte egin duen lanik libre eta erradikalena dela esan du, bere erosotasun eremu horretatik nolabait atera eta bide berri bati ekin diola edo bide berri batean murgildu dela. Publikoari bestelako kezka, bestelako motivazio eta bestelako gozamenak ere bultzatu aldera, ezta? Berak kontatzen, beti da nik izan duela garbi bere patua dela kolorei lotuta egotea, eta eungintzako hainbat marken estampetan ere ikusi dugu diseinatzaile lana egiten, pukaz esaterako, edo goiure, edo wasted talent bestelakoetan. Bere ibilbide artistiko honetan gainera, Bilbo, Donostia, Australia, Buenos Aires eta Barcelonako galerietan ere erakutsi izan ditu lanak, eta beraz, Aieteko kulturretzean aukera izango ditugu dagoeneko lan hauek ikusteko irailaren 17 arte. Eta Zarauzko kaleak gainera antzerkiz eta ikuskizunez beteko dira laster, zer dator Irati? Bai, laster oso laster datorren ostiraletik aurrera hasiko delako Kalerki jaialdia, Zarauzko Kalerki jaialdia. Aurtengoa gainera jaialdi honen 30. edizioa da, eta 3 eguneko egitarau zabal eta nahiko esango genuke desberdina eta variazio desberdinekin eta gustagarrian ikuste antolatu. Publiko guztientzat pentsatutako jaialdia da, antzerkia, ikuskizun ibiltariak, zirkua, dantza, keinu antzerkia baita ere, eta Euskal Herriko zein gure mugaz haratako konpainien eskutik. Zarauzko gune desberdinetan egingo dira, plazaratuko dira ikuskizun hauek, emanaldi hauek, eta guztira 15 ikuskizun izango ditugu, 3 egunetan, esan bezala, 3 egunetan banatuta. Eta aurten berritasun moduan ere, Santa Clarako atarian ere gauzatuko direla hainbat ikuskizun. Uztailaren 6an, esaterako orrazkera misteriotsuak izeneko ikusten izango dugu Santa Clara, arratsaldeko 8:00, uztailaren 7an, bazen behin, Tirantes zirkoarena, edo Troia kamikaz kolektiboarena, ez da Euskal Herriko kamikaz kolektiboa dagoeneko nahiko ezaguna duguna, Santa Claran arratsaldeko 7:00, eta egun horretan baita ere, Love Ladies on Fight Eba Guerrero eta 2 kolektiboarena Antoniako frontoian. Eta uztailaren 8an, larunbatean, mesede bat egitearren, Trapuzarra konpainiarena, asfaltoaren azpian euria, Pistifaktoria ideien laborategiaren antzeslan ibiltaria ikusteko gara izango dugu baita ere,
Eta bukatzeko egun horretan Deab Rubeltzen Sudan borrak. Gaueko 11etan abiatuta munoatik ibiltaria dena baita ere, zuziriak, tamborrak, musika eta zango nuke kolorez betetako antzeslan ibiltaria. Edukia normalen zabala da, baina antzeslan batzuetarako mugatua. Ematen zaizkielako publikoari, aurikularrak, ematen zaizkielako bestelako kontuak, orduan erreserbak egiteko kultura abilduan zarauz.eusen egin behar dira erreserbak. Bada hortxe aukera nola egin eta guzti hau gertatu baino lehenago asteburu honetan bertan bada festarako bestelako aukerarik denak prest izango dute Irisarrin Euskal Herria zuzenan jaialdiari ekiteko. Hori da, bukaerarako itzi dugu, berez hurbilen daukagun ditugun ekintza, kontzertu hau, Euskal Herria zuzenean jaialdia, hasiko baita, ekainaren 30ean bertan, eta uztailaren 1ean eta 2ean ere Irisarrin izango dugu kontzertuak eta taldeak ikusteko aukera dagoeneko kartela itxita dago, jakina, eta azken momentuan Zetak eta J. Martina ere zerrendara batu direla jakin dugu, eta baita ere Kraft Boka punk rap taldea eta Baionako Daudane rock taldea baita ere. Pizkat olan talde batzuk aipatzearren, kronologikoki edo ekainaren 30etik hasita, ekainaren 30ean beste Lier, izango dugu eltza gainean, J. Martina, Willis Tramont, Belako eta Mat. Uztailaren 1ean, Alarma Morea, Mize, Isabe, Katibu eta Zetak ikusteko aukera izango dugu, eta uztailaren 2ean bukatzeko azkenengo egunean, igandean, Afrika Bibank, Daudane, esan bezala Baionako rock taldea, Kristonak eta FM Belfast, esan bezala besteak beste programazio osoa euren web orrialdean ikusi dezakezuelako, eta euren web orrialdean ere ehz.eus karteldegian, sarrerak erosi daitezke dagoeneko. Eta, bertan ikusi ditzakezu, baina 3 eguneko bonuak 60 euro balio du, eta kanpinerako aukera ere ematen du, eta bestela, eguneko sarrerak ostrialerako 17 eurotan, 17,50, eta larunbat eta iganderako 22 eurotan. Bada aipatu guztiak agendan apuntatuta hemen utzi behar dugu konexioa irati, eskerrik asko, tartetxoa gurekin konpartitzearen urrengora arte eta ondo izan. Ondo izan zeuek ere eta eskerrik asko. Eta horrela iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan Amagoia Mujika Berriako zuzendaria izango da gurekin, beraz laster gara bueltan. Genialenetako bat izan dek. Gure herri behar du Jeismari bezalako jende asko. Ez dakit berrozia ziren hori edo PNV-ko zerak, Austia Limpia. Jende batentzat arazoa da, ezin dugu eroxe Jeismari. Intelektual bat. Polifacéticoa, ¿eh? O sea, tenía un sentido del humor muy perceptible. Bueno, jartzen diazu zera, erlojua edo bestela arrisku bizian sartzen zara zu ere. Bukatu da, tabakoa, zutu bizian, galetan, garainoa!
2:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gurean, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Amagoia Mujika, Berriako zuzendaria, ondetorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, justu berriaren 20. urteurrenarekin batera iritsi zaigu albistea, nola 30 urteko hilbide luzea eta gero, Euskaldunon egunkarian lehenengo, gero ez, berriatik pasa eta Martxelo Otamendik kargua utzi eta zuzaitugu zuzendari berri, asteko zorionak ere kargu honetxegatik, eta nola heltzen diozu erronka berri honi? Egia esan erronkari ilusioz. Lehenik eta behin, ze ilusio hori gabe ezin da, ez? Olako erronka bat euki, eta gero arduraz ere bai, azkenean garrantzitsua dalako. Eta, egia esan, hasieran esan zidatenean pixka bat ola, ez? Gelditu nintzen, baina, gero denborarekin eta ikusita baina jendearen babesa daukagula, ez? Esan nuen aurrera. Eta egia esan, beldur pixka bat, bai, aitortu behar dut, baina guretzat importantena da atzetik daukagun taldea, eta taldeak ondo funtzionatzen baldin badu, zuzendariak ere, bidea handia eginda dauka, alde hortatik konfiantza handia daukat jendearengan, eta, esan bezala aurrera egiteko goz. Aipatu dut hasieran harinez, Otamendien 30 urteko ibilbide hori egia da azkar esaten dela bere horretan, hala ere ez, zuk ere gainera gertutik jarraitu izan duzula, zerrondare utzi du berrian bertan? Handia, ez? Ze azkenean urte asko dira, bere egiteko modua oso berezia da eta oso argia, ez? Martxelo da persona bat oso bizkorra, jakintza handia daukana, bai kazetaritzaz eta bai herri honen historiaz, ez? Eta ezagutza hori utziko digu, ze gaina berarekin egunero lan egin dugu, eta asko ikasi dugu berarekin, ez? Eta egiteko modu bizkor hori, izango nuke, Martxelo dela pertsona bat, bere usaitzen duna albistea, ideak dauzkanak etengabe, eta gaur hau inbar dugu, eta hor denaketan zan jartzen gaitu, ez? Eta nik uste hori, eta egiteko modu hori behintzat jasonako genuke, ez? Eta hor da hola, ez? Urdeak euskal gizartari begira, ez? Ondaretik, utzitako ondaretik zer azpimarratuko zenuke? Lehen esan deten bezala, jakintza handia dauka Martxelok, eta iruditzen zait euskal gizartean ere enbaxadore primerakoa daukagula, ez? Eta horregon da, jende guztia ezagutzen du, eta hor euskararen gatik egindako lan guzti hori, nola azaltzen duen, ez? Eta herri honek dauzkan beharretatik ere nola utzi dizkigun hainbat gauza, ez? Oso zaila da neurtzen, ez? Martxelo da persona bat asko ematen duna, eta nik uste dut oraindik ere eta gaurtik aurrera ere jarraituko dula gizarte honi ekarpen handia egiten. Ez da, esan dut lehenago ere nola gertutik jarraitu izan duzun urte askoan, bere ibilbidea izan ere okerrezu nahi 95ean, hasi zinen Euskaldunon egunkarian, hau itxi eta jarraian ez, eguneron, eta azken 20 urte hauetan baita ere ez, Berriako erreakzioan. Ezan genezake, Berriaren historia ere badela zure bizitzan historiaren parte bat. Dudarik gabe, eta egunkariaren zati bat ere bai. Ni egunkarien hasi nintzanean, egia esan, beti, sortu zanetik dukan bereziki maite hor egotea, negoatzen naize 80. urtean, sortu zanean ni kanpoan nengoela, eta zen, gustatuko litzaiake hor lan egitea, ez? Bai, ni hor hasi nintzen, gero itxi eta gero berrian zati bat, esedentzia txiki baten egon nintzen, baina gero hor jarraitu dut eta sail askotatik pasa naiz, erredaktore bezala lehenengo, gero sailburu edo koordinatzaile bezala, gero editore bezala, eta zuzendari orde, eta gero orain zuzendari. Bai, horre, 20 urte hauetan gauzak asko aldatu dira, ez? Mundua ere bai, eta bilakaera bat izan du bai kazetaritzak eta bai gizarteak, eta bilakaera horren parte sentitzen naiz eta parte izan naiz, ez? Bai ez, eta mundua hainbeste aldatu dien 20 urte hauekin egin du Berriak, bere urte hurrenaren jaia, ospakizuna bera bertan, ez? Hitza ere hartu duzu, zuzendari berri gisa. Eta gainera kazetaritza aldarrikatu zenuen bere horretan, ez? Agian badu zer ikusirik horrek aipatzen zenituen, ez? Mugimendu guzti hauekin? Bai, dudarik gabe, aldaketa handia datorkigu orain, baina beti 20 urte hauetan, beti
aldatzen jundia gauzak, ez? Eta, beti egin ditugu prozesuak egokitzeko, zetorkigunari, ez? Eta orain, ikusten nahi gerana da, ez? Nola aldatzen nahi den mundua eta nola aldatzen nahi den kazetaritza egiteko modua ere. Modu hori gainera dator, informazio asmaz handi batekin, zabor asko etortzen da ere, ez? Orduan guretzat, eta nik aldarrikatu horregatik kazetaritza ezinbestekoa dela, guk guretik egindako kazetaritza bat, hori ez, mundua guk esplikatzeko, Euskal Herritik eta Euskal Herrirako, ez? Eta, begirada propio horrekin, ez? Eta nortasun propio horrekin, azken batean gutxituen begirada horrekin, feminismoaren begirada horrekin, ingurumenaren begirada horrekin, ez? Eta, azken batean jendeari kezkatzen dionen kazetaritza bat aldarrikatu nahiko nuke, ez? Azkenean jendearen gertutasun hori, bere kezka horiek jaso, bere zalantza horiek argitu, aldan neurrian, eta hor oso garrantzitsu iruditzen zait kazetaritza egitea. Kazetaritza aldarrikatu aldi bat kontatzeko, ez? Eta horixe dain justu, garai hauetan, aste hauetan, erabiltzen zabiltzaten lero bat zer du, ez? Aldi bat kontatzeko horrekatzean. Aldi bat kontatzeko horrek daukatzean, azkenean esan deten bezala, mundu hori aldatzen nahi dela, eta aldi honetan gertatzen denari erantzun behar diogula, ez? Eta, atzetik daukaguna, hor daukagu gure ondare bezala, hortatik abiatzen geha, baina aldi hau da, ez? Hemen gaude, orain gaude, eta hori hor kokatzea, ez? Gure gura kokatzea, komunikabideak kokatzea, eta jendeari izate, hau gertatzen ari da, ez? Eta hori hemen daukazu. Eta, hori aldi hau kontatzeak, esan azken batean, horratzetik dago, aldaketa hori, ez? Eta aldaketa, aldi hau kontatzeko aldaketa hortan gu ere partega, eta horren aigea, pixka bat udazkenari begira, aldaketa handi bat egiten gure komunikabidean, aldi hau berez hobeto kontatzeko, ez? Albiste fidagarriak emanez, kalitatezkoak, eta hortan gabiltza. Giroso galdetu baizu berriz. Horren inguruan, baina aldaketak aipatu dituzuela ez asko kegia da ematen dutela, ez? Arazoa baino aukeretarako, baina egia da krisialdiz betetako, ez? Mundua badela gurea, azken 20 urte hauetan antzerako, baina egia da, ez? Badirela hor bintzat informazioan, ez? Markatzen diren batzuk izan atzeraldi handia, edo azken edo oso gertu dugun pandemia bera, nola egin die aurre, ez, alako edo zer jarrerarekin batez ere? Egia esan, 2008ko krisia guretzat oso gogorra izan zen, batetik jendeak krisian dago beraz, ez, komunikabideetan ere nabagitzen da, baina horrez aparte, horreuki genuen diru laguntzen murrizketa bat, eta horren, benetan momentu gogorrak bizi izan genitun, soldata jaitxierak, eta horri azkenean nola egin genion aurre, jendearen borondatearekin eta jendearen nahiarekin aurrera egiteko. Eta hor ere ez daztu behar jendearekin batera komunitate bat daukagula atzetik eta komunitate horri esker egin diagula aurrera ere. Orduan baina momentu hori oso gogorra izan zen. Eta gero pixka baina arna sartzen hasi ginean, 2009an, eta gero berriz ere pandemiak denok hartu gintu nola ez. Pandemiak zer aldatu du, batetik kioskoa galdu, ez da galdu, baina gutxitu da salmenta asko, orokorra, horreko ohitura batzuk aldatu ditu, baina guk arpidetzak eta berria lagunak dauzkagunez, arpidetzei helduta eta berri lagunean kopurua ondituta, hor mantendu ea ondo, eta hortaz aparte, ohiturak aldatu zian pandemiarekin, baina webunean, digitalean ikusi genuen, irakurle askoz gehiago etorri zirara gure gana, eta horri ez zaio eutxi, aparteko momentu bazan, baina lortu dugu koxka bat gora egitea, eta gure asmoa da hor jarraitzea koxka bat aurrera egiten. Eta gero bestela pandemiak hartu gintun denok, lan egiteko moduak aldatu zian, txitik, eta horrek sortu zituen arazo guztiak, psikologikoki ere denontzat oso gogorra izan zen, zuentzat ere izango zen bezala. Eta azkenean hor, ahalegin berezi bat eginda, eta hitzein da jendearekin, eta pixka bat
talde sentsazio hori ez gutxitzeko, ez? Bakoitza bere etxetik hori galtzen duzu azkenean egunerokoan jendeakin hitzein eta hau okurritu zait eta hori mantentzea nolabait eta jendeari horre ustea, ez? Pixkat, baina bai izan da garai gogorrak. Gainera aipatu dituzu hortarteka Arpidetzak eta antzeko ekimenak egia da berria egunkariak beraren itxierak behartuta, herri ekimenetik abiatzen dela komunitatearen sustenguz gaur egun beraz eta aipatu ditugun krisialdi hauek eta gero komunitate hori osasuntsu dago. Nik esango nuke gaur egun oso osasuntsu dagoela, oso jende fidela daukagu eta oso berriazalea eta laguntza handia ematen duna eta batetik Arpidedunak aipatu ditugu paperekoak, baina bestetik webunean ere, digitalean ere, horre laguntza handia daukagu, badakizu irikita dela berez webunea, gure zentzua eta helburua dalako jende guztiak irakurtzea, likita jende gehienak irakurtzea euskeraz, baina jendeak diru hori emateko prest dago jendea, ez? Eta osasuntsu dut, esango nuke, hor guk nahi dugula alegin berezi bat egin, komunitate hori sendotzeko, ze azken batean, esan dezun bezala berria herritik sortu zen, egunkaria ere bai, eta hori eutxi benion, ez? Eta behar bat zegoelako gizartean, ez? Eta behar horregatik sortu zen, eta jendeak horregatik babestu zuen, eta horregatik babesten du orain ere, ikusten dugulako beharrezkoa dela egunkari nazional bat eukitzea. Eta, gure helburua da hori, komunitate hori gure ganatzea zertarako, aldik eta zebat eta jende gehiagoren babesa izan, orduan eta independenteagoak gea, ez? Eta orduan eta askatasuna handiagoa daukagu, gure nortasuna dirazteko, eta azkenin batien Euskal Herrian aportazio bat egiteko. Ez aipatu duzu eta bada berria, ez? Euskarazko egunkari edo hedabide nazional bakarra, zer inportantzia du horrek? Importantzia egunerokoa eta importantzia izugarria, hortarako sortu zen, eta azken batean ikusten dugu nola ondoan dauzkagun estatuak egiten duten zutsukin nazio bat, eta hortan guretzat oso importantea da komunikabide nazional bat eukitzea, nazioa ere ikitzeko oso importanteak dialako komunikabideak, ez? Eta hori argi daukagu eguneroko lanean, dauden arazoak nola gainditu, ez? Badakigu, administrazio menpe gaude, horrek arazo asko sortze ditu, datuak lortzeko, informazioa bateratzeko, batzutan ez daukagu, horre osotasunean erakustea askotan zaila izaten da, baina, zailtasun horiek zailtasun, hori da gure egin beharra eta hortan jarraituko dugu. Bai ez, Euskaraz eta nazionala egia da apaltzen joan dela, edo entzuten dugula maiz ez, apaltzen joan dela Euskal Herriko identitatea, edo agian ez, jendeak zerekin lotzen dituen eta horrek nabaritzen dira gero berrian bertan alako ez dakit den komunitatearen galera bat, edo... Adibidea jarriko dizut ez, gero gaur egun, orentxe bertan, bekadunak datoz ez, eta nabaritzen dugu bekadunek EAE, Nafarroa erabiltzen dituztela, eta oso era naturalean, lehenengo ikasgaietako bat hori da gurean, eta ikasten dute, eta gero ez, kontzientzia hori hartzen dute, baina gizartean apaldu da, ez, iruditeria hori, eta horren kontra egin behar da egunero, ez, eta holakoxia da momentu hau, eta baina bai egia da hor ikusten dela, ez, belan gazteagoetan ez dagoela igual lehen zegoen zea hori, ez, horri aurre egin hartzaio. Bai ez, bintzat alaxe ere egiten da herria ez, irakaspen horiekin eta gainera irakurleok ere ez nabaritzen dugun zerbait. Bada, aldi berean ez, identitatearekin lotuta ere gurean badator hizkuntza bera, euskara, eta honetaz ere ez ikusten ditugu datuak, azken urteetakoak, jakitea berez gora, erabilera bera, horren isla ere bada hainbatean berria diot erabiltzaileei dagokienez nabaritu den? Erabiltzaile dagokienez momentuz ez da nabari. Esan dizut, lehen badaukagula jarraitzaile edo babesle fidagarri bat, baina egia da, horren aurka edo horren ez badegu ezer egiten nabarituko dela, esan dezun bezala, gero eta jende gehiagok ezagutza dauka,
baina erabilera, ez da sozializatzen, ez? Euskara ez da sozializatzeko hizkuntza bat askorentzat, ez? Erderara jotzen da. Baina hor daukagu erronka, ez? Hor eustea, euskalgintzarekin batera, euskal komunikabideekin batera, hor talde sendo bat sortzea, horri aurre egiteko, eta jendeari esateko bida. Hemen euskaraz daukazu hau, baina ez dakazu beste inun, ez? Hau da guk emanen dezakeguna, eta nik uste hori dela egin behar deguna, eta denak batera, ze bestela, azkenean kontsumitzeko era horiek aldatzen balin baitzu gero zaila da, ez? Botatzea orduan, nolabait egin behar dugu indar horretan. Ez beraz, bada kezkarik, baina euskarak egun bizi duen egoeran. Bai, kezka handia dago, baina, nik uste dut kezka hori beti egon dala, ze, azkenean hizkuntza gutxitu bagea, eta, kezkak aldatzen edo garatzen joten dira, ez? Baina, bai, kezka hori handia da, bai. Gainera, esango nuke gaur egun, bai dela diskurso bat nolabait normalizatzen, ez? Hau da, ez da hizkuntza gutxitu bat, ez? Ze maila berean dago, erderekin maila berean dago, eta orduan gu gainea, ez? Eskubideak urratze ditugunak, ez? Ikusten nahi hainbat hauzitan, ez? Nik uste diskurso hori normalizatzen den neurrian arriskutsua dela, eta horren kontra egin behar degula, baino berehala. Eta nola egin altzaie ez, berriatik adibidez aurre alakoei? Guk egiten duguna egiten, ahotsa ematen euskaldunei, eta euskaldun guztiei ahotsa ematen, ez? Eta nik uste hori dela gure premisa. Egia da hori ere izan behar duela indar nahikoa jendea erakartzeko. Eta honetaz aparte bai esatea euskaraz hitz egiten gabiltzala, ez? Ekarpena nabaria da berriarena, ez? Hizkuntzari lotuta eta euskal komunitateari lotuta, baina egia da, ez? Gero hainbat eta hainbat tresna ezberdin sortzen joan izan zaretela azken urte guzti hauetan tartean bada, ez? Eta guk aztariok hain ezagun dugun, eta herritarrek agian erabilera gitxiago, baina estilo liburuaz ari naiz hitz egiten, ez? Halako tresnek zer uzten dute agerian, ze beharra ere bada. Nik uste estilo liburua dela berriaren hanketako bat, handia. Estilo liburua guk egunero erabiltzen dugun tresna bada, eta gero estilo liburuak balio dugu euskarazko kazetaritza eguneratzeko, kontzeptu berriak sortzeko, eta egunero berritzen di joan zea badat, liburu bat da, ez? Eta digitalean egunero sartzen dira kontzeptu berriak, eta gero guk gure kasuan irizpideak ere, deontologikoak ere badauzkagu, ez? Nola erabili behar ditugun hitzak, berdintasunaren hauzia horra hori, eta netzat tresna hori eskola bat da, eta hori lujo bat da hori gurean eukitzea, eta gaine ikustea hori berritzen dijoala. Azkenean, hizkuntza bizi bat sortzen du estilo liburuak, ez? Kazetaritza bizi bat. Hizkuntza aldatzen dijoan neurrian, berritzen dijoana, ez? Eta, gainera, nik uste gizarteari ere kontzeptu berriak eman dizkiola, eta esateko moduak, eta, hortxe jarraituko du. Etengabe moldatzen ari tresna bada hori, berria etengabe moldatzen ari den bezala hitz egiten gemintzalen, ez? Atzeraldi handiaz eta historian gertatutako, ez? Eta horre ere tartean bada aro digital berria, ez? Izan webguneak sortzen hastetik gaur egunera, ez? Sare sozialetan leku bat egin beharretik eta nola ikusten duzuzuk, ez? Nola moldatu den berria azken urte guzti hauetan? Nik uste, azkenean esan deten bezala, estilo liburuarekin bezala, kazetaritza bizia da, eta datorrenari eutsi behar zaio, eta eusteko modua da azken batean, jendearekin etengabeko prestaketa bat egitea, ez? Eta garaiekin datozen Euskarri Berrietara egokitzen jutea. Ez dago beste aukera. Egia da, taren xagoera aipatzen zenuen, ez da, nola informazioak ere ez, asko iristen direnak gaur egun, behiratu behar da ez, zer balio digun, zerrez, nondik jo behar den, zentzunetan ere bai eskatzen du tentu zibiltzagian ez, sare sozialak, eta antzekoak diren guztiak adimen artifiziala ere ez, badauka hor, eta ikusi ditu azken honetan berriak ez, kazetaritzarekin lotuta, nola, langileak ere ez, enpresetatik bota dituzten,
alako tresnak erabilita zein ardatzi helduta, ez? Ari da berria egunero eraldatzen. Bueno, azkenean ardatza betikoa da, eta da, lehen aipatu dutena, kazetaritza egitea, ez? Badirudi gaur egun jendeak guztiak egin dezakela kazetaritza, baina ez da horrela, ez? Eta azkenean, kazetaritza ona da, idazten jakitea, edo esaten, edo esan ofizioa azken batean ez da aldatu dira euskarriak eta egokitu behar dugu horretara, ez? Baina guk egin behar duguna da, zentratu guk egiten dugun hori, gero erakutsiko digute, ez? Sare sozialetan nola zabaldu behar dan, zer esan behar dan, egia da, arrisku handiak daudela egunerokoan gero eta azkarrago dijoalako dena, eta azken hori esan beharra lehenbailen eta hor arrisku batzuk badaudela, baina nik uste bereiztu behar dela, azken ordukoak bai daude, baina gero soseguz ere kazetaritza egin behar da, pentsamendua zabaltzeko, iritziak emateko, eta nik uste hori dela hor daukagula guk egitekoa, ez? Horrekin lotuta aipatu zu, ez? Udazkenean iritsiko dena, aldaketa handia potoloa, esan duzu ez dakit ondo zehitzekin, baina, zer dator, zer aurreratu daiteke? Bueno, azken batean esan dizuten aldaketa hori dena, gu beti honga prozesutan sartuta, bai, azken batean egiten dezu gauza bat, eta gero beste bat egin behar dut, eta beste bat. Baina, nahi genuen zen, pixka bat, 20. urte urrena baliatu, aldaketa handi egiteko, eta aldaketa handi hori batez ere digitalizazioan dator. Digitalizazioan, paperari eutxita noski, baina lan egiteko modua aldatuko da dena digitalean idazten hasiko gara, eta horrekin, hori egitearekin batera prozesu bat egin dugu, zer eduki eman behar ditugun eta nola, eta edukietan azken orduko hobeto usteaz aparte, egunero zerbait berezia eskainiko dugu, gero gure atalak dianak edo nitxoak dianak, ez, euskara dela, baina baita ere feminismoa edo ingurumena horri etarte berezia eskainiko dugu, lurraletako albistek ere zea berezi bat ekiko dute, gero entzun berria atala ere zabalduko dugu, hor podcastez gain albisteak entzuteko aukera emango dugu, eta hori dena diseinu berri batekin, ez? Diseinua bai paperean eta bai digitalean aldatuko dugu, diseinu integrala izango da, eta horrek denak ekarri du antolaketa aldaketa bat, lan fluxuen aldaketa bat daulako, orduan, horra igea ez, jende guztiarekin prozesu hori bideratzen, ze azken batean jendeak erantzun behar du, orduan, guk proposamen bat egin, baina gero proposamenak beste jendearen proposamenekin osatu, eta horrekin dugu azken batean lan kolektibo handi bat, eta nik uste dut, azken batean lehenago hasiko gara ere, digitalean horrek aldatzen du lan orduak aldatzen ditu, eta dena, ez, orduan, oraindik denbora pixka bat daukagu, baina buru belarri egea udazkenerako, jendeak gainean abalituko du nik uste aldaketa hori. Udazkenaren zain gerratu beharko gara horixe ikusteko, eta bai aipatzea guzti hau konpromiso feministan ardazten dela, ez da, nola aldatu da zentzu horretan berria 20 urtetan? Berriak egia tradizio bat zeukan Euskaldunon egunkariatik. Ni Euskaldunon egunkarian hasi nintzenean emakume talde sendo bat ezagutu nuen eta ahi esker bilakaera izugarria izan dugu. Nola aldatu den? Eguneroko lanaren bidez, ez? Egunero guk argi geneukan ikuspegi, generalen ikuspegia egunero eman behar dela, bai edukietan eta bai funtzionamenduan, eta horre guk saiakera berezia egin dugu beti. Aldatu dira gauzak honeako pentsatzen dut, baina oraindik ere gauza asko dauzkagu egiteko, eta gure gure eginkizuna da, adibidez, generoarekin zerikusi duten gauzak behar bezala eman, eta ematea, izkutatzea jende askok egiten duen bezala, eta gero ez da bai da sortzea gizartean, iruditeri bat sortzea ere, eta nik uste hor, feministekin hartu eman berezi bat ere sortu dela, konplizidade bat, eta horrek bilakaera handi bat dauka, eta etxe barruan ere zer esanik ez, kanpora begira egin behar dira gauzak, baina etxe aldatuta, eta hor, prozesu hortan, izan ditugu oztopoak, gizartean gertatzen den bezala, baina horra igea ez, bidean igea hainbat lan egiten, orain dela gutxi formakuntza bat egin dugu feminista, bai emakumeok eta bai gizonok, eta hortan igea.
Eta bide horretan zure ustez, epe laburrean zer geratzen da egiteko? Zer ez dago egiteko, ez? Ze, bueno, hain denak hitz egiten dugu feminismoa, zaina azkenean hor daukagu patriarkatua, ez? Eta egiteko modu asko guregan ere bai, ez? Orduan, bueno, hiltze gaituzte ere, ez? Zen egite egunero daude emakumeak hitz dituzte, orduan, bueno, hor nik uste gauza, bueno, zer esanik ez, gure izateko modu aldatu behar da, denona, baina gero hori oraindik gauza asko daude soluzionatzeko. Intxeago aipatzen zenuen, ez nola pandemian errepentean, ez, klikak eta barrak gora ere egiten zuen egia da, esaten dela askotan edabidek ez dutela bizi, garairik eta onenak, baina gizarteak berak behar du, ez, eta ikusten dalako krisialdi momentuetan nola jotzen dugun informaziora eta bar zer behar, ez, oraindik ere berria egunero erosteko. Esan dezuna oso argi-garria da, ez? Azkenean, kezka bat daukagu eta nola jotzen dugu, ez? Sare sozialetan da ibiliko zea, baina behar dezu zerbait kontrastatua, ez? Kontrastatu izango dana, idagarri izango dana, eta orduan, krisi garaietan edo momentu, albiste bat etortzen da, eta nola jotzen duzu komunikabide fidagarri batera, ez? Orduan, hori da guk sustatu behar duguna, hori da egunero landu behar duguna, ez? Bukatze aldera Magoia, prest daude datorrena kontatzeko? Noski, bai, dudik gabe, prest nago datorrena kontatzeko, eta esperoet, nirekin ez bada beste batzukin, baina datorren hori luze izatea eta aldi asko eukitzea horrek. Honekin hemen utzi behar dugu gaurko elkarrezketa, mi esker gurekin tartetxo hau hartzearren. Zuei hemen hartzeagatik. Zain du hurrengora arte eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Lasaiago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gode zuretzat sermoia. Nesta kosta, hartu zuretzat da alde. Egin ospa. Enaiz etorri, erretolikak entzutera. Kebomba jautiz, banoa ziztuan etxera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut ore, banoa oiea. Dantzalekuan bakarrik, lasaiago, zu ondoan egon barik. Lasaiago, gorde zuretzat sermoia, nesta kosta. Hartu zuretzak da alde, egin ospa. Nabaria da, gerturatzen ari zarela. Zoaz beste bati, antzarak berreatzera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut ore.
Bada, ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Alaitz Argandoña, eta Jose Ramon Becerra, ondetorri, gure erabiak. Eta tira ez, gaur ekainaren 28 badugu harrotasunaren mundu eguna, LGTB+ komunitatearen nazioarteko eguna, eta tira ez, egun honetan gailenduko diren aldarriei heltzeko badaukagu bideo bat, eta ikusiko dugu zer dugun esateko. Uste dugu ez daola hainbesteko aldaketarik egon gure inguruneko hontan, ez? Esan beharra dugu baietz gauzak zorrosten ari diala, bortizkeri horiek zorrosten ari diala, ez? Baina bai Bilbora begirata zein Euskal Herrira begirata, ez oasi baten bizi garelako, baina beste indarkeri batzuk bai pairatzen egon gara azkenengo urteetan, eta bortizkeri horren zorrozea baino ez da, ez? Tira, ez besteak beste gorroto diskurtsoak areagotu direla eta kezkatuta agertu da komunitatea, ez? Azaltzen dute egia dela, bere horretan egon direla beti, kontrako diskurtso ezberdinak, hala ere agian, ez? Gaur egun dagoeneko ja sare sozialetan eta halakoetan normalizatu edo kontrolik ere ez dago eta areagotzen dabiltzala ematen duela erreparatzen diozue honi. Bai, nik uste dute hori egia dela eta gero beste aldetik nik uste dute martxoak 8arekin gertatu den bezala, nik uste dut sistema ez, bere ganatu egin duela aldarrikapena eta modan bezala jarri duela, ematen du gaur jaieguna dala ez, binote ikusten baldin badituzu albisteak edo, eta gero hori ez, bere ganatu egin duela eta orain Korte Ingelesean erostezakezu bai Che Guevararen kamiseta, baita ere harro nago edo Pride mezuak dituzten hainbat merchandising edo, ez? Eta gainera, nik uste dut hemen Bilbon gehiago ikusten ari da hori bere ganatzeko hori, ze azken finean ematen du bi motatako diskursoak daudela, batez ere gaurko egunari begira, ez? Bat instituzioak edo lako enpresek sortutakoa, ez? Egingo dutenako hainbat ekimen, Pride izenbudu horren atzean, eta gero normalean edo orain arte egon diren aktivistek deitutako manifestazioa eta mobilizazio eguna, ez? Eta nik uste dut irudi hori, ez? Bi aurpegiak erakusten ditu, eta zuko esan duzunare dagokionez, nik uste dut zorroztu egin dela, baina beti existitu egin da gorroto diskurtso hori, baina gertatzen ari dana da, beste gauzekin batera gertatzen ari dana, ez? Orain, ez dakit bozera maile batzuk daukate aukera edo eskubidea esateko nahi dutena, eta markatzen dute estremismo bat, ez? Eta hortik datozen beste mezu batzuk, normaltzat hartzen ari garela, eta lehen olako diskurtso homofoboak ziren onartuko, eta gaur egun entzun aldituzu hainbatukitan, baita kaleetan ere, eta nik uste dut hori dela kezkagarriena, ez? Kaletan entzun behar izatea olako gauzak, eta ere instituzioetatik entzutea olako adierazpenak edo komunikabidetatik. Nik uste dut hori ezin dugula onartu eta hauteskundeak erakusti dutena izan da, gero eta gehiago entzungo ditugula olako mezuak instituzioen gandik. Egia da, eta azken urteotan ikusten genuen nola harrotasun eguna bi bide horiek bazituela, alde batetik negozioarena eta bestetik ospatzeko modukoa zena. Ospatzeko modukoa orain berriz ere bihurtuko da aldarrikatzeko eguna. Aldarrikatzeko eta bere burua defendatzeko eta gorroto diskurtsoak salatzeko eguna. Orduan, nik espero dudana da instituzioen gandik hartutako bidea, aspaldian hartutako bide hori negozioarena eta dena arroza dela, hori ere aldatzea eta gorrotoren aurkako mezu sendoa eta amankomuna emateko eguna izatea. Bai, hemen entzun dugu, hemen Euskadin ez dugu sufritzen
beste estatuko edo Europako beste lekuetan sufritzen dutena, baina hemen ere gorroto erasoak handitu egin direla eta normalizatzen ari gara LGTBI kolektiboaren aurkako mezuak, bai sare sozialetan, bai komunikabideetan, bai politikarien gandik, eta hori gelditu behar dugu lehen bai lehen. Bai, ez da, ipatzen zen dozuenaren arira gainera justu Bilbon, ez? Pinkwashingaren aurkako, lelo horren azpian ingo dute mobilizazioa, zera arrisku, ez? Ekartzen du, instituzioek negoziora bideratzeak alako egunak. Bai, azkenean egiten dutena da, hori, ez negozio bat bakarrik baizik eta edukia kentzen diote egunari edo borroka horri, ez? Eta nik uste dut hori dara kezkatzeko moduko gauza bat, ez? Azken finean ez da bakarrik negozio egiten dutela eta edo eguna bihurtzen dutela, ez dakit makroevento bat izango balitz moduan eta horrela saldu, baizik eta benetako barruan dauzen borrokak eskutatzen dituzte, ez? Eta nik uste dute hori da aldarrikatu behar dela, edo behintzat gaurko manifan, ez? Arratzaldeko 7:00 Zabalburutik aterako dana, hori, batez lelo nagusi izan da, hori, pinkwashingen aurkako zelaketa bat egongo dala. Gaina uste dut Bilbon justu ez, ekimen handi hauek turismo saietatik, ez, bilatu dela, eta dirua hortik jarri dela, beraz horrek ere uzten du agerian asmoa. Bai, eta hori da kontra esana, bai. Alde batetik esaten dugu, etorri, turismoaren eskutik, hemen ez dago inolako arazorik, eta dena da negozioa, eta negozioa ona da, eta turismo ona da, eta aldi berean, hemen ikustea erasoak handitu egin direla. Hori ere salatu egin behar da, eta ez da eskutatu behar. Instituzioetatik mahai gainean jarri behar dute. Bai, guk negozioa nahi dugu, baina lehenengoa da pertsona hauen segurtasuna. Eta segurtasun hau bermatu behar dugu. Eta gero ja pentsatuko dugu, ospatzeko modukoak garen, edo negozioa egiteko aukera badagoen, ni ez nago horren aurka ere. Nere kezka da hori, negozioa egitea eta aldi berean segurtasun falta egotea eta hori dena eskututa geratzea. Eta gainera ez da bilatzen edo zein motatako turismo, turismo mailakoa bilatzen da, ez? Nik uler dezaket esatea hau leku segurua da eta erabiltzea jendea ona etortzeko, ez? Leku errefugio bat izango balitz moduan, baina ez da hori bilatzen dana. Egiten dana da ospakizun bat eta bilutzen den turismoa edo jendea da diruduna, bakarrik ikusi behar dituzu nortzut hauzen Praiden atzean, ez? Dago Melia Hotela, dago BBK, binot. Dira enpresa oso potenteak eta, klaro, haiekin batera baldin badauz instituzioak, betikoa, ez, beti esaten dugu, ez, instituzioak suposatzen du babestu behar gaituzte, eta babestu behar dituztela, hori eragile guztiak, ez, horra atzean dauzenak lan egiten, hori gorrotuaren kontra borrokatzen dutenak, dira babestutak egon beharko direnak, eta nik uste dut babestuko dutenak izango dira enpresa hauek, ez, eta beraien negozioak, orduan, hori, bai ulertzen dut, turismoa edo beharrezkoa dela, baina, zen motatako turismoa ekarri nahi duzun, eta zenolako hiri eredua sortzen duzun turismo hori erakartzeko. Goiz honetan, jaso diren protesta ezberdinetan izan ditu kazetariak, Gasteizen esaterako Mikel Resa sexuologoarekin izan gara, ea zer iradokitzen duen berak egun honen karietara. Hau da betiko gauza, gaur hemen gaude zidabalakoak, urtero bezala, baina egia da eskubideak mantendu behar dira urtean zehar, eta ikusten baldin badugu, desagertu nahi dutela, eskubide hauek kalean egon behar garela, eta hori Gasteizen estan behar da garbi eta garbi. Azteko kalean egon behar, hori da lehenengo gauza, eta jendeak ikus dezan hemen gaudela, eta hemen daude kolektibo guztiak, eta behintzat, jendeak ikusteko hemen gaudela. Eta gero ikusten baldin baitugu, hori, apurtu nahi baldin badute,
hemen izango dituzte. Egia da ez, aipatzen genituen eskalandiko horiek erreferentzia bilakatzen baldin badira ez gero udalerrietan eta toki ezberdinetan gauzak aurrera atera nahi baldin badira komunitatea beste aldera ez, agian eredu txarra edo hartzea ere gertatzen da ez, egia da Bilbon esaterako behatokiak eskatzen zuela Euskal LGTBI+ legea esartzea, zer dator, zer etorri daiteke etorkizunean, ez da nire ikusi dugu ere Espainia mailan, ez hartu diren lege ezberdinak aurrera pausoak erakutsi dituztela, komunitatea pozikoa dago, naiz eta oraindik ere lan asko baden egiteko, baina behintzat ikustea, ez legeak aurrera ateratzen direla, baliagarria badela, baina ez dakit ez, hauteskunde hauetan esaterako bestelako panoramat zabaltzen baldin bada, zer etorri daiteken? Panorama iluna izan daiteke, edo argia, baina guk eraikitzen dugu etorkizuna eta hori pentsatu behar dugu hauteskundei begira. Etorkizuna geure esku dago, eta geure esku eta instituzioen esku. Eta berak aipatu du argi eta garbi, lehenengo kontua da kalean egotea seguru eta lasai. Eta hori da instituzioek ziurtatu behar dutena. Pertsona bakoitza kalean egotea seguru, nahi duen moduan bere maitasuna adieraztea edo bere harreman pertsonalak edukitzea inolako arazorik edo oztoporik izan gabe. Eta hori da, instituzioak ziurtatu behar dutena. Orduan, hauteskundeetan, baina egunez egun eskubide horiek kolokan daude eta aldarrikatu behar ditugu. Horregatik sortu zen errotasun eguna. Da, aldarrikatzeko egunez egun, baina egun berezi batean kalera irtetzea eta aldarrikatzea hemen guztiok izan behar dugula eskubide berdinak, berberak. Nirik eskatzen nagoena da, hori, azaroak 25ko egunean gertatzen den bezala eta hainbat egunekin gertatzen den bezala, gelditzea egun bateko gauza batean, ez? Osa, dinot, askotan gertatzen da, hori, hilabete honetan zer tokatzen da, eta batean dana bihurtzen da kolore horretakoa, osa, kolore horretakoa esan nahi dut, hori, igual, martxoak sortzen, batean dana amorez, eta orain dana dago, hori, hortzadarraien kolorekin jarrita, baina gero horri jarraitasun bat eman beharko diete instituzioek ez, dinot, baina urtean zehar, behatokian jasotzerakoan zenbat zelaketa edo dinot, egon beharko direla benetan legeak arautegiak horri edukiz betetzeko, ez? Eta nirik eskatzen nagoena da, behin eta berriro salatzen ari direna, gaur ez da jai eguna, martxoak 8 ez da jai eguna, gaur da borroka eguna, ez? Eta guazen hitz egitera zenolako prekarietatea dagoen, zenolako arriskuak dauzen, hainbat pertsonentzat, eta ez bakarrik dirudun pertsonentzako, baizik eta hori migranteak direnak, dinot, zen nik uste dut hori da aldarrikatzen nahi dena, eskubidea, baina guztiontzat, eta nik uste dut olako ekimen potoloetan, batzutan, gelditzen dira, perfil baten eskubideen aldeko apostuak egiten, eta ez guztion eskubideen aldeko apostuak egiten, eta nik uste dut horretarako egon beharko gara guztiok ez bakarrik sektore bat edo arlo bat, baizik eta guztiok kalera joan beharko garela hau aldarrikatzeko. Gero, aipatu behar dugu, orain ultraeskuinatik datozen mezuekin izututa gaudela, baina LGTBI+ kolektiboaren eskubideak inoiz ez direla bermatu egon, inoiz ez. Igual aurten ikusten dugu gero eta arrisku handiagoan daudela, baina zuk esan duzun moduan inoiz ez da bakarrik, egun hau inoiz ez da bakarrik ospatzeko, da aldarrikatzeko zenbait gauza falta direla, bidea badagoela aurretik eta jarraituko behar dugula bide horretatik. Ikusiko dugu etorkizunean, baina nik argi eta garbi daukat. Guk eraikitzen dugu etorkizuna eta bidea hartu behar dugu, jarraitu behar dugu hartu genuen bidetik Euskadin behintzat. Ikusiko dugu zer gertatuko den estatu mailan edo Madrilen edo oso kezkagarriak dira ikusten ditugun berriak, ezta?
Baina, bueno, hemen jarraitu behar dugu bide beretik. Gainera ikusten genuen orain dela aste batzuk Voxek jarritako kartel erraldo jori, hainbat banderola ezberdin zakarrera botatzen, kasu honetan berdin, ez da egia da, ez da esaterako translegea onartu zenan ere jende askok baliatu zuela hori, ez, komunitatearen inguruko gezurrak eta antzekoak zabaltzeko eta horre bada kezkarik. Nik uste dut gai bat mahai gainean jartzen denean, eta batez ere apostu txiki bat egiten denean, zen nik uste dut apostua bai egin zala, hori esaten dugu igual ez da onena, baina ikusten dela pausoak ematen ari dena, beti dagoela bat hori oztopatzeko edo jarriko duena kolokan, eta zuk esaten duzuna, kutsatu egingo duela gaia hainbat gezurrekin, ez? Baina, klaro, gaur egun, sare sozialak daudenez eta hainbat tresna ditugunez guztiok, bai nik uste dut poseko eta eskuinean dauzenak ere erabiltzen dituztela. Eta gehien kezkatzen nagoena da, hori, sare sozialetan entzuten dana, batez ere gazteok kontsumitzen dute, eta zeo zer barneratzen dutela, ez? Eta hori nik uste dute egon beharko dela benetan kanpaina bat, apostu bat horren kontra jotzeko. Martxan dagoena da guda kultural bat, eta da ze nolako familia nahi dugun. Eta guda kultural horren eskutik ultraeskuinak azten bere asmoa da aztea eta bere botoak handitzea, bai? Eredu tradizionala edo poliki-poliki aurrera doan beste eredu bat da beste familia mota bat zabalagoa, inklusiboagoa, anitzagoa, eta poliki-poliki gizartean familia mota hori poliki-poliki aurrera doa. Eta orduan, zer erabiltzen duen ultraeskuinak kontrajarri betiko eredua eta eredu horren kontra. Eta bide horretan nahi duena da aztea, bere mezuak helaraztea eta bere botere politikoa handitzea. Eta zoritzarrez badirudi lortzen ari dela. Ez gaurko egunean ere, hainbat mezuk esaten zuten, fasismoa amaitu egin behar dela edo aurre egin behar dela, nola egin? Nik uste dute nola egin, nik uste dute lehenengo eta behin betikoa, nik uste dute gizartea entzuna izan beharko dela, ze gizartea guztiok batera osatzen dugu eta nik uste dut guztion iritzia entzun beharko dela, nik uste dute erreferenteak beharko ditugula, dinot arlo guztietan, ze batzutan beti gaude, eta momentu honetan sartzen naiz bebai, perfil oso normatiboak direnak edo, eta nik uste dute entzundak izan beharko garela guztiok eta iritzi guztiak entzundak izan beharko direla, eta nik uste dut horrekin lortuko dugula gizarte anitzago bat lortzea, baina horretarako instituzioek prest egon beharko dira hori entzuteko eta jakiteko gizartea aldatu dela, eta gizartearen aldarrikapenak zeintzuk diren, hori, eraikitzeko guztiok batera beste gizarte mota bat. Eta nik aipatzen nuen beste familia mota horiek, ze familiak dira, ez beste familiak ez eskutatzea. Eta argi eta garbi esatea, geure gizartea anitza dela, ez dela ezer gertatzen familia mota batzuk edo ezberdinak izateagatik, guztietan dagoela maitasuna, guztietan daude zaintzak, guztiak dira antzekoak, eta pedagogia hori ez da azkarra, ez da gezurrak bezain azkarra, baina daukagun bide bakarra, da kontzientziazioa, zuk ezagutzen duzunean beste familia mota bat normalizatzen duzu hori badagoela eta hori ez dagoela txarto, eta harremanak dira hori oztopoak gainditzen dituztenak edo prejuizioak gainditzen dituztenak, harreman pertsonalak eta hori da bide bakarra. Eta orain hainbatetan hitz egiten da, lehenxago ere bota dugu tarteka nola Espainian ireki daitekeen, panorama batek izan, eskuin muturra egotea gobernuan bertan atzera bota aldituen, aurreratu diren hainbat eta hainbat eskubiden aldeko legeak nola, aritzarete zuek bizitzen aurre kanpaina aldi hau?
Nik uste dute erabiltzen ari dela alde batetik hori beldur hori boska batzuk lortzeko, hori bai argi dago, ez? Osea, dinot, hainbat partiduak erabiltzen ari dira beraien ganatzeko boto batzuk, eta gero beste aldetik nik uste dut gauza bat tantaka bizitzen ari garena, ez? Eta ikusten ari gara hainbat tokitan zen non hori eskuina heldu denean zenolako gauzak egin dituen, eta nik uste dut hori da, mai gainean ipini beharko dela, jendea jakiteko benetean zenolako ondorioak ekarriko dituen hori eskuina boterea lortzea. Azken finean eskubide pila bat ukatzen ari dira, murrizten ari dira, eta ez gara konturatuko gureak murriztu arte, ezta? Nik uste dute hori kontutan eduki beharko dugula guztiok, baina beste aldetik hemen ere aipatu izan dugun bezala, oso zaila da konfiantza bat eukitzea egindako negoziazioak ikusi ostean. Esan nahi dudana da, zure proiektua defendatzen duzu, besteen aurrean jartzen duzu zure proiektua esanez, besteena izango dela edo ekarriko dituela ondorio txarrak, baina gero hainbat tokitan beraiekin batera negoziaketa bat egiten duzue nahi duzuna ipintzeko poltroietan edo, eta orduan nik uste dut konfidantza bat sortzen duela eta jendea ez dakiela edo ez dauka oso argi benetan ea zertarako balio duen boska egitea. Eta ni ez nago abstentismoaren aldeko apostoa egiten, baizik eta arrisku hori ikusten dudala. Eta ikusten gabiltz, azken egunotan ere ez nola gobernua badabilen hainbat dekretu aurrera ateratzen, hainbat lege ez dutelako argia ikusiko agian, ez, hauteskundeak aurreratu direlako, nola zabiltzazu esaterako bizitzen guzti hau? Bueno, a ber, hauteskundeen aurrerapena dakarrena da lege guztiak geldiaraztea, bai? Baina aldi berean jarraitzea hauteskunderik izan gabe eta lege horiek ateratzeko momentuan hainbat oztopo, hainbat guda, hainbat liskarra, hainbat gezurra, igual merezi duena da hori geldiaraztea, hauteskundeetara jutea eta ikustea zenolako borroka kulturala izan dezakegun zen. Nik aipatu dut gorroto eta aurka ze kontra jartzen dugu. Eta kontra jarri behar duguna da konfiantza, itxaropena eta ilusioa gehiago garela beste gizarte bat osatzea, haiek nahi duten gizartea baino. Eta hori da hauteskundeetan, eta ulertzen dut zuk esaten duzuna. Hori negoziazioak edo politikaren tirabirak jendearen asmoa edo igual osten dutela. Baina pentsatu behar dugu hauteskundeetan da daukagun momentua hori aldatzeko edo erabakiak hartzeko, aurrera edo atzera. Eta hori da datozen hauteskundeetan daukaguna. Bai ez, eta erdi abstentzioak eta barrak aipatuta egia da udara partean izateak ez duela asko lagunduko dagoeneko ez, ikusi dugu hautagaien bat ez, hondartzaren itxurakeriak egiten ez dakit oraindik ez, beste Remat Playan ere ikusiko dugun. Nik espero dut kanpaina, aurrekoan hitz egin genuen zenolako kanpaina eduki genuen, ez? Dinot, nabil esaten ez edukiz baizik eta itxuraz, ez? Eta nik uste dute orain jendea erabiltzen ari dela hori, falta da nibea pilota bat, hori partido bateko, ez? Dinot, ez nago txantzetan, ikusten ari da, erabiltzen ari direla hori udako gauzak saltzeko botoak, baina berriro ere nik faltan botatzen dut programak, edukiak, konpromesuak eta ez dakit hori bai faltan botatzen dut, eta nik espero duana da jendea postaz bozkatzea edo behintzat egotea horretaz pentsatzen, badakigu zer izan daiteke egun horretan ez joatea eguraldi hona atera delako edo porretan nagoelako edo dandana, ez? Horrek egia da, ez dakite, erresten duela ez joatearena.
Egia da gainera, baina gaur egunez, edabideek ere ez dutela asko laguntzen ez programak gailentzean eta barran ez, eta sartu garela, agian ez zuek ni baino hobeto jakingo duzu ez, ikusita agian azken hamarkadetan nola aldatu diren hauteskunde kanpainak ez, zer nolako zurrunbiloetan murgiltzen gaituzten herritarrok ere. Eske proposamenak badaude, eta proposamenak helarazten dira, bai sare sozialetan, bai komunikabideetan, baina geratzen dena ikusten duguna da bakarrik zarata eta lokatza, ez? Eta horrek ez du laguntzen jendearen abstentzioa gutxitzeko. Baina egia da hauteskunde guztietan gero eta gehiago telebistatik datozela mezuak, eta hauteskunde orokorretan are gehiago. Orduan, hondartzan seguruenez ez duzu zer ikusiko, bakarrik telebistan eta debateak eta eztabaidak eta hori, besterik ez. Dena den hori telebista aipatzen duzunez, ni egon nintzen aurreko hauteskundeak honetaz buelta ematen, klaro, boska gehien eduki dituztenak dauzkate diru gehiago kanpaina egiteko eta minutu gehiago telebistan. Orduan, alderdi guztiak ez daukate aukera beraien mesua trasladatzeko, ez dute jolasten tresna berdinekin, orduan ez dut ikusten oso ekitatibo edo igualetario. Ez, nik ez dinot ekitatibo denik, baizik eta, errealitate bihurtu da, eta seguruenez errealitate bihurtu da horrexegatik, ekitatibo ez delako. Eta, alderdi nagusiek nahiago dute dena kontrolatuta eukitzea jendeari edo gizarteari helarazten iristen dizkieten mezuak kontrolpean egotea eta ezer disruptiborik ez eukitzea. Hondartza aipatu dugu, ez dakit ez, oraindik ere baino jantzean ikusiko dugun hautagairik, agian ez, guen tenitzeko behintzat bai balioko luke, baina ikusteko dugu ere, txirrindularitzarekin lotuta, ez, beste hautagairik ikusiko dugun, ez, turrean bueltaka hor zer uste duzu? Ni turrarekin nago, kokotaraino ez urrengoa, ez, azken finean nolako makroeventuak eta ni turrearekin batera aipatuko nuke Prai, eta aipatuko nuke bebai BBK Live, ze laster eukiko dugu bebai, eta zenolako etekinak ateratzen dituzten batzuk, eta zenolako ondorioak pairatzen ditugu besteok, ez? Osa, ikusi dugu espazio publikoaren okupazioa, garraio publikoen murrizketak, hori karretera batzuen hori mosketa, osa, dinot, osa, nikolako makroeventuekin beti salatzen dut gauza bera, ez? Diru publikoa eta erabiltzen dela etekin pribatua lortzeko. Orain, ja ez da bakarrik hori, osa, zenolako zikinkeria gelditzen den, zenolako zarata egoten den, auzokideok, nik uste dut, batez ere batzuk, ez? Pairatzen dituzte urtean zeharreko ez dakit nola esan, kutsadura akustikoa, eta orain areagotu egingo da. Ni auzotarroken egonda, dinot auzoko jaietako koordinadorean egon izan naz, eta hor auzoko jaietan ez egoen tabernetako ordutegiaren luzapenik. Eta orain turra dela eta, bi ordu gehiago daukate zabalik egoteko. Osa, ez dauka zentzurik. Horregatik nik uste dut oso garrantzitsua dela hiri ereduari buruz hitz egitea, eta zenolako turismoa nahi dugun. Eta benetan, ea ez dakit, oreka bat lortu alden, segia esan da, Bilbo bihurtu da, hori, turismoentzako hiri bat, eta horrekin batera, aipatu behar da, zenolako prekaritatea dagoen turismo langileen artean, voluntarioak eskatu dute turrean lan egiteko, gainera, debalde, eta lan egingo dutenak hor, zenolako lan baldintzak egiko dituzten, nik uste dut, alarma gorri pila bat piztu direla turra dela eta mai gainean jarri beharko direla, nik txirrindularitza asko gustatzen zait, baina nik ez dut ikusten Bilbo hiri txiki bateko apostu izan beharko dela turra ona etortzea. Ez aipatzen da askotan nola Euskal Herritarrek txirrindularitzarekin harreman handia baduten, baina ez dakindik nahikoa den afizio hori bestaldean ez geratzen den guztiaren aurrean.
Afizioa badago eta bueno, zaletasuna kirola egiteko, baina txirrindularitza ez da bakarrik kirola. Eta hori da txirrindularitzako elkarteek aldarrikatzen dutena egunez egun. Da txirrinak direla lan egiteko, ikasketara joateko, orduan txirrindularitza ez da bakarrik instituzioetatik helarazten dutena da, kirola eta kanturra, da eguneroko bizimodu bat, eguneroko garraio bide bat, eguneroko mugikortasuna, eta gero, zoritzarrez ikusten duguna da, 2 edo 3 egun txirrinak egongo direla erdian, baina gero ahaztuko dira. Eta datorren astean Bilbon txirrinaz joateko zailtasunak ez dira ezagertuko, edo igual handiagoak izango dira. Hori da niretzat kezkagarriena. Eta bigarrena da, instituzioetatik nola saltzen diguten turra, da geure irudia, herriaren irudia hobetzeko dela. Eta, bueno, ondo ikusten dut, baina zen olako irudia helarazten diegun ona etorriko direnei edo telebizatik ikusiko dutena turra. Eta da, irudi oso itxurazkoa eta ez da benetako irudia gaur egun, zuk esan duzun moduan, hainbeste gauza dira konpontzeko, eta hainbeste arazo daude eta ez dira ikusiko. Egun horretan bakarrik ikusiko da geure irudi tradizionala edo, nola jaten dugun, eta nolako paisai politak ditugun, eta hori ez da benetakoa. Eta hori da niri amorratzen didatena, bai? Esatea, ikustea, kanpotik ikusiko duten Euskadi ez dela benetazkoa. Azken finean identitatea galtzen ari da. Zezuk esan duzu, aipatu duzu ez, zer jaten dugun. Baina benetan, joaten baldin bazara gure kaletatik, gero eta ez dakit nola esan homogeneizatuta dagoela, edo ez dakite azaltzen nahi nahi zen, ez? Osa, danak dira frankiziak, orduan berdin da hemen egotea, edo egotea Parisen, edo egotea jango duzuna izango da antzeko parezido, ez? Orduan, nik uste dut azken finean lortzen ari dena da identitatea galtzea, eta gero nik beti salatu egingo dut zenolako ondoriak karriko dituzten olako makroeventoek. Ze azken finean, etxe bizitzak gero eta garestiagoa da, orain, atzo entzun nuen, alokatu alzenuen zure etxea, egun batengatik 1.000 euro. Eta, klaro, nola ez duzu egingo olakoak, ez? Eta gero esaten dute espekulazioaren kontra gaudela. Klaro, baina olako gauzak entzutean, ez? Dinot, piso turistikoak, azkenean gertatuko dana, izango da, igual San Ferminetan gertatzen den bezala, ze jende alokatzen du terraza bakarrik ikusteko entzierroak eta holan, olako zer gertatuko da. Igual ez, porque ez dugu euki denbora nahikorik olako pentsamenduak lortzeko, baina, klaro, sortzen baldin bada ohitura bat olako makroeventak egiteko, jendea saiatuko da olako gauzak egiten, ez? Eta negozioa egiten, oinarrizko gauzekin, adibidez, etxebizitza adibide bat jarrita. Bere horretan erreza dirudi, ez? Jartzea hori alokairuan 3 egunez zure etxea, 3.000 euro batek. Bai. Eta gero, nik aipatu dut lehen instituzioetatik saldu nahi diguten irudia, bai? Eta irudi horretan ezin dira sartu lan gatazkak, adibidez. Eta esaten diete lan gatazka edo sindikatuei, geure irudia zikintzeko arriskua dagoela. Baina hau da benetako irudia, hau da daukagun benetako herria, hau da daukagun benetako ostalaritza, greban dagoena, zuk esan duzun moduan, haien lan baldintzak gero eta okerragoak direlako, eta pandemia garaitik ona ez direla hobetu, eta orduan, kexaka daude, nola ez egon kexaka. Orduan, hori da niretzat kezkagarriena, da helaraztea geure irudia,
oasia, euskal oasia dela, eta ez da, hori. Gainera eski aprobetsatu egingo dute garbiketa bat egiteko, ez? Osa, ikusi ditugu zenbat imigranteak izan diren pastakit izkutatuta, eta batzutan baita bota dute Bilbotik, ez? Dinot, aprobetsatzen ez, baina nik uste dut izan dela garbiketa bat, bai, turra etorriko dalako, ez? Oza, eta orduan, klaro, esan nahi duana da, garbiketa hori ikusteko Bilbo postala bat izango balitz moduan. Eta bai, nik ulertzen dut, bai suhiltzaileak, bai ostalaritzakoak, bai ertzantzakoek, eta hainbat kolektiboak kalera ateratzea eta aprobetsatzea olako egunetan berein aldarrikapenak mahai gainean jartzeko. Nola ez, baina dinot, ze instituzioen gandik helarazi ditugun mezuak izan dira, eta orain da momentua, eta jarriko duzue hau kolokan, claro, eske hau da momentua ateratzeko kalea. Urte dara matzagu, konbeniorik gabe, eta orain eskatuko dugu. Nik uste dut... Ez baduzu hori nahi, konpondu lehenago. Noski, ados. Ez, egia da, baina justu ez, ertzaintzaren baitako lan gatazka horretan geroz eta gehiago ikusten ditugula, ez, agintariak erakundetatik hitz egiten, eta justu horren beldurrez, ez, erresatuko litzateke ez, beharrin guztiak batuko balira. Baina dinot, esken ikustu eta aprobetsatu egin beharko dela, aldarrikapen guztiak jartzeko hor, normalean kaleetan jartzen den, esako dut indurain eta flipatuko duzue. Baina esan nahi dute ziklisten izenak, hori jarri beharren aldarrikapen guztiak hori pasatzerakoan, ez dakit nola ditzen, ez helikopteroa baizik eta bestea hori joaten dana grabatzen, agertzeko leku guztietan, jendearen aldarrikapenak. Horretarako behintzat baliogarria baldin bada, bueno, pase bat egiko du. Geure benetako irudia, hori da geure benetako herria eta ez postalekoa. Hori daukaguna da gatazkak badaudela, pobrezia badagoela, etorkinak badaudela, eta gauza horiek badaudela, eta ez bakarrik bajanari polita, pintxoak, hori ez da bakarrik geure herria. Gehitzearen olako inbertsioa egin denez, gizonezkoen txirrindularitza bertara etortzeko, baina emakumezkoen turraren bueltan, ez? Hitzik ez du entzun. Ez, baina hori askotan gertatzen da, eta nik uste dut hori arlo guztian ikusten da, ez, enolako inbertsioa egiten den, baina gertatzen da futbolarekin, gertatzen da kirol guztietan, gertatzen da kulturan, dinot. Inbertsioa, lehen aipatu dugun bezala, dinot, hitz egiten dutenean edo antolatzen dituztenean ekimenak Pride dela eta edo Pride esaten dut naita, eta ez arro, eta zedinot, badakit arlo batean daudela manifestazio bat sortzen eta beste motatako ekimenak sortzen, perfil batentzat daudela eginda, ez? Eta nik uste dut olako inbertsioak eta olako makroekimenak dauz perfil batentzat zuzenduta. Hori da nahi dutena erakarri, ez? Zen motatako turismoa, segurazki zuria, diruduna, eta gizon... Ez gizonentzat, bakarrik, baina, dago como perfil bat daukagu, eta horren bilagoaz. Eta, klaro, askotan gertatzen da, ez? Gero, beste motatako kirolak edo beste pertsonak sortutako ekimenak, ez daukate ez bizibilitaterik, ez. Iritsiko da hauteskundeak eta Bilboko hautagaiak ez hitz egingo du berdintasunaz. Eske hori da, hauteskunde garaian, nola esan, gauza batzuk beti aprobetsatzen dira botoak lortzeko, ez? Eta gainera, konpromesoak hartu barik. Azkenean geldituko dira titulorrean, eta gero ez dira konpromesoak beteko. Dino, orokorrean maiatzak 8 eta olako egunetan, eta orain gaur bertan, segurazki, badueletxetik eta foraldunditik eta hainbat instituzietatik, hori egingo dute aldarrikapen batzuk, baina gero egunerokotasunean edo urtean zehar ez dute beteko, eta ez dituzte apostuak egingo horren aldeko gauzak lortzeko.
Bai, ez gero honetaz aparte badira beste hainbat eragile edota alderdi, ez, naziotasunarekin lotu gura dutenak turra bera, eta, bueno, ez, hainbat ikurriñak bezalako ikurrak ateratzearena eta bar, badaukagu bideo bat, eta errepatuko diogu, bueno, aldarri horri. Aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakusleio handi bat ireki zaigu turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Euskal Herriak erabaki Basque Decide leloa duten 60.000 ikurrin banatuko ditu gure eskukturrean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarria mundu osora zabaltzeko. Eta ez daukagu dudarik turra indarrean eta martxan egongo den egun horietan ertzaintza osatzen duten profesionalek beti egin duten bezala profesionaltasunez erantzungo diotela beraien beharrari. Hartzen ziren bideoan turraren baitan azken egunotan azaldutako kontu ezberdinak, hala ere ez, gure eskuk abiatutako ekimen horri nola erreparatzen diozue? Bueno, lehen aipatu dugun moduan, hau da benetako Euskal Herria eta ez postalekoa. Hainbat aldarrikapen daude, bai identitarioak, bai politikoak, bai sindikalak, eta horiek guztiak kalera joan daitezke, ondo egiten dute hori aldarrikatzen baldin badute, eta instituzioetatik esatea, hori zikintzen duela Euskal Herriko irudia, nik ez dut ulertzen, hori izan behar da, herri bizia garela, eta ez hori paisai bat hildakoa, ez da? Ni guzti da doz, nik uste dut argi utzi dudala, ni aldarrikapen guztiak jarriko nituzke turraren pasabidetan, ibilbideetan. Eta ulertzen dut, eta gainera nik uste dut kontu zibili behar garela ea zer saltzen dugun, instituzioen gandik zer saltzen den turrarekin batera. Eta nik normal eruditzen zait, hainbat kolektiboetatik aldarrikapenak mai gainean jartzea momentu honetan, eta gainera nik uste dut mundu mailan ikusiko dela, eta badala momentua ez dakit espazio, ez dakit telebistan edo hainbat tokitan eduki ahal izateko eta entzundak izateko. Nik uste dut hori da gakoa, ez? Entzundak izan beharko garela eta gure aldarrikapenak entzundak izan beharko direla, eta ez badira entzundak ez dakit instituzioak daukaten tresne bidez, guazen bestera batean lortzeko, ez? Eta hau izango da bat, kalean egotea eta aldarrikapenak kalean egon beharko direla entzundak izateko. Eta instituzioek ez badute nahi, benetako tresnak bilatu beharko dituzte aldarrikapen horiek entzundak izateko. Ezin dutena da egotea gor, urtean zehar edo urteetan zehar, eta ez entzutea jendeak nahi duena edo aldarrikatzen duena, eta bain zurekin nago, ez nabile esaten, politikoki, sindikalki, esparru guztietan, eta orain esatean, eta aprobetxatuko duzu hombre, ez badiguzu zabaltzen dateak gurekin egoteko eta konpartitzeko gure aldarrikapenak zuekin, da ikusteko ea zer amankomunean egin dezakegun, beste bide batzuk bilatuko ditugu. Gero, nire zelantza bakarra da, hori, Australiatik, telebistatik, pantailatik ikusten dutena, zer ulertuko duten, ala ez, igual haiei bost ze agertzen den, zen olako banderak edo zer bakarrik ikusi nahi dute txirrindulariak eta kitxo, ez da? Baina hori, ezki kalean egon behar da, kalean dagoena. Eta gaineran bezua ez da hainbeste Australian dauden entzako, baizik eta zirikatzeko hemen daudenak, ez? Esateko behitu, zarata ingo dugu, eta entzungo dute, igual ez dute ulertzen, baina zue ezaio gustatzen entzutea edo zein, ez? Gauza. Orduan,
ez dakit, nik presioa egitea eta aprobetsatzea ez dut txarto ikuste. Bai, ez ikusi, ziurrenik asko izango dugu ikusteko turra Euskal Herritik pasatzen den egun horietan, erreparatuko diegu, eta bukatu baino lehen, bai turismoaz ibili garela, azken aldian edo, azken urte eta Ipar Euskal Herrian esaterako turismoarekin lotutako etxebizitzekin hainbat eta hainbat problematika izan dituztela. Ez konexio izan behar genuen, antza ez dabil ondo, baina hala ere bai ematen duela aipatzeko, ez nola, naiz eta erakundetatik neurriak hartzen diren, gero ez direla betetzen eta horrek dagoen problematika luzatu egiten duela. Bai, nik pozez ikusi dut Ipar Euskal Herrian egiten dutena, ze hemen ere, Hego Euskal Herrian arazoa bera badaukagu, instituzioen jarrera bera badaukagu, baina gizartea nekez mugitzen da, bai? Kesatzen gara eta hauteskundeetan gero eta nabarmenagoa da, zeo zer egin behar dutela, eta igual geure botoa bideratzen dugu horren arabera, baina kalean ez dugu zer egiten, eta oso ondo antolatuta daude Ipar Euskal Herrian, eta zeo zer egiten dute esateko, instituzioi esateko. Zuk ez baduzu egiten, guk egingo dugu gizarte bezala. Gizartea ez dago hilik, ez bizirik dago eta hemen dago. Izan ere, kasu honetan ez bada, ez dagoela lege bat, ez duena usten baizik eta ez dela betetzen, eta ez dagoela mekanismorik, beste hainbat kontutan, gertatzen den bezala hori bete da. Bai, horregatik esaten dugu, batzutan aldaketa badago, instituzioak apur bat berandago heltzen dira, arautegiak aldatzen dira edo lege berriak sortzen dira, baina gero esarri beharko dira. Eta hor, egon beharko da jarraiko, ez dakite, jendea lan egin beharko du esarrita egoteko, eta beti egongo dira trikimailuak ez esartzeko edo egiteko bestera batean. Nik eskatzen dagoena da, azken finean, gizartea edo auzokideak direla aurrera ematen dituztenak edo benetan saiatzen ari direnak legeak benetan bermatuak izateko, osa dinot, Ipar Euskal Herrian baina baritzen da hori daudela topera horrekin, bai hori aurreko asteko okupazioa etxe batean, non piso turistiko bezala jartzen zuela, baina ez zuen legea betetzen, eta baita ere adibidez Bilbo batean, non hori Sosalde Zarreta hau eta Osela saiatzen murrizten edo pisu turistoaren sorpena, alde zarre batean edo, nik uste dut, azken finean instituzioek egiten ez dutena, auzokideok edo eragileak egin beharko dute, eta hori da pena bat. Instituzioek bereien ardurapean gelditu beharko dela legeak benetan esartzea eta bermatzea. Eta niretzat interesgarriena da nola antolatzen duten, bai? Giro alaian eta liskarrak ekiditzeko modukoak, bai, era festiboan edo, aldarrikatzeko, baina aldi berean, gizarte barruan ez hori arazoak ez sortzeko, orduan aldarrikatu behar da, eta instituzioi eskatu behar diete, mezuak helarazten dituzte oso ondo, baina gero, lasaitasunez eta okupazioak egiten dira, baina modu ez dakit nola, sensato batean, ez da? Legebiltzarrera ere orain dela gitxi zen proposamena, espekulazioarekin gelditu asmoaz, lurzoraren legea aldatzearena, hala ere Elkarrekin Podemos taldeak eta Euskal Herria Bilduk izan ezik, gainerako guztiek ezezkoa bozkatzen zuten, ez horbe ze interes agertzen diren. Betikoa azken finean etxe bizitza ematen du ez dela eskubide bat, baizik eta negozioa egiteko arlo bat, eta gero eta gehiago ikusten ari gara, nahiz eta hainbat aldiz gertatu dela, zu burbuia sortzen duzu, eta gero burbuia amaitzen denean, zenolako ondoriak dakarren guztio takigu, baina bai, negozio bezala hartzen da, eta zinezkoa da, eta ezin dugu onartu, hori argi dago, eta orduan legea aldatu beharko da, bai ala bai, etxe bizitza benetan eskubidetzat hartu alizateko. Ere espekulazioarekin bukatzea, epe laburrean ez dago aurreikusita. Baina legebiltzarrean agerian geratu da EAJaren jarrera. Ze Madrilen esaten zuten, hau da geure eskumenak urratzen ditu. Baina ezke hemen eztabaidatzen zena zen geure legea egokitzea espekulazioari aurre egiteko.
Eta horren kontra ere, bozkatzen baldin baduzu, hori da eskumenaren aitzakiarekin, da zure politika eta zure ideiak bat datozela, bai Alderdi Popularrarekin eta bai Voxekin, hori zuk aipatu duzun moduan alaitz, hori negozio izan behar da eta jarraitu behar da negozio izaten. Eta noren mesederako da negozio hori? Hori da hurrengo galdera, ez da? Bai, ez, eta esaten diaten ez duen utzi behar dugu solasaldia, beraz, ziurrenik gai hauekin izango dugu beste umaten sakontzeko astia, eskerrik asko gehi gaur gurekin izatearen, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.